Emakumeak da proiektu handi bat, non Node konpainia sartu gara dantza ikuskizun bat egiteko. Proiektu honetan, El Salvadoreko emakumeak pasatzen daben situazio bat kritikatu eta plazaratu gura da. Eta situazio hau da, abortatzen da benean edo dakonian problemaren bat ume bat erditzera doia zenean, kartzelako penak edo jasatzen dituzte. Edukia gertutik bizi izan ondoren, egin duguna da gaia fisikoki eraiki. Jarri genituen lehenengo egunean mahai gainean guregan sortzen ziren hitz edo sentimendu edo irudi edo baloreak, eta hoiei pixka bat bueltak emanez, atera dugu pieza. Argi izan genuen nahi genitula erakutsi 3 edo 2 atal, bat zen emakume hauek jasan duten zama, eta egin duten lana, osatu duten komunitatea behaien artean eta elkar laguntza hori, eta nola egin duten aurrera. Gure erabakia izan zen guk buelta bat pixka bat ematea eta emakume hauek egindako lan eta borrokari omenaldi txiki bat egitea. Orduan ikuspuntu aurrera begiratze edo positibo bat edo eman nahi izan genion.